etorriak Gamerauntsia irratsaiora. Gamerauntsia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Wholesome. Inglesetik zintzua, zuzena, osasuntsua, osasungarrisa eta osua. Bideojoku honetan ezin esan zer aurkitzuko dozun, baina bai zer ezinukien topatu biako. Ezinukien topatu biako odolez betetako shooter agresiborik, ezinukien topatu biak estresau edo azelerauko zaitxuan esperientziarik, hone baite Wholesome bideojokuak. Bideojokuen definizioetan sarritzen, pasatzen den bezala, gaurko kategorian zer sartu eta ez sartzeko erabakitzerako orduan, badare ñarradura ero, ez, eta holako detaile batzuk, ontxe bertan, saio hasi aurretik, hemen genden pixkat eztabaidan, zer dan, zer ez dan, izan be, danoi, ez tozkue gauza berdinek estresau ero asaldatzen. Baina zentzu puskatekin eta bakoitzak bere argudioekin gaurko atalian titulu interesgarri batzuk ikusiko ditugulakoan nago. Nerekin, zela ez, Aritzo Driosola, simulazio jokuen aditua, bestea beste, hola, pixkanaka ezagutzen goia, eta Flight Simulator bat simulazio gidatzeko joku bat izatiaz gain, Arit, Wholesome joku bat izan aldeik batzundako. Relajatzeko balio du, gauza oso lasaia da, mundua ikustezu, zoragarria dana. Ez du kointziditzen Wholesome nik uste jende gutxik izango lukela, baina definizioan arabera igual zartu laizke. Ez da, orduak Atlantikoa zeharkatzen, ez? Igual. Hori, ez da, gero emotenan hartu emona igual beste jokalari batzukaz onlineen, ez da horren ezagune igual, ez? Baina hor, ez bakarrik multijokalari zen aldetik, ikusitezan, ez? Twitchen zuzeneko batzuk eitzen baten bat, ez? Da, holako txatien piloturio mazartziakola, da golkuek emoten eta alakoak. Igual hori ekartzen baduzun, bai gehitzulik, ondinok eiza, ez? Wholesome matal hori edo. Baina, gero Nueva Yorkera jutetzea Manhattanera, ikustituzu egazkinak dorreai jotzen, eta orduan ez da Wholesome game bat. Igual Nueva York da, ez? Ez da Wholesome. Hori da. Vale. Entzun dozu baita jakituriaren ahotsa Lander Unzueta, gutako inor baino joku gehiago, eta estudio eta arribitsi gehiago ezagutzen dituan albistegilea. Zuk uste aldozu Wholesome jokuak genero berrisa sortzeko saiakera idealak izan leizkela? Bai, ez da. Ikusten da Wholesome jokuek egiten bat beste genero batzutatik, ez? Oinarrez beste genero batzutan dekiela, baina, pizkaneka bagoaz ikusten, ja, eurien aurkezpen propisak egitzen da bez, ez? Garrantzik gehiago hartzen doa salako estiloko jokuek. Orduan, bai, nik izango neke apurka-apurke sortu lehikela, ez? Wholesome generoa berez, bera bakarrik. Gaina publiko berri bat erakartzeko potentziala aukate. Bai, esperimentalagoa da, ez? Itxura danez. Osea, orain arte ez da hainbeste Wholesome joku egon, eta agian esperimentatze horrek ematen dutu gauza berria sortzeko aukera. Bueno, sarrera gehiago luzatu barik, Damian Madina baitian nauzue, naiz irrati xantzat sortutako saioa da hau, aste arte eta larun bat gaberdixan entzuteko aukeria izango dozue, eta jakizue, Wholesome jokuei buruzko atal berezi hau hemen hasten dala. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Gaurko saioan albiztiek alboratzeko asmoa etorri gara, baina azkenien Wholesome jokuekaz hasi aurretik ez, erabaki dugu albiste bat bai sartu behar gendule. Segun, azkeneko saioan egon ginen berbetan eirueri buruz, zehazki bazelan Ubisoftek, esan agertuko, Ubisoft ez lagertuko Los Angelesko azoka dionetan, eta hori komente da segitzen albistan dizetor zan, ze, antolatzaileek erabaki dabe, aurten ez dela eirurik egongo. Alde batetik, sustien arrapeidozkun albizti, baina beste aldetik, komente gendu moduen, danok espero gondule, apur betor, batez be, sentipen kontra jarrizek egon dire, zentsu horretan. Ze, azkenien baipatu dabe, Rit Pop elkarteko eta Entertainment Software Associationeko antolatzaileek, basta bela lortu, ez? Bierbesteko interes hori erakartzie, bai enpresan, bideojoku enpresan aldetik, eta bai publikoan aldetik, bai, ez da. Torduen, dinoenez,
zuzenen haitxe da, aproposena da industriasentzat eta eirurentzat. Baina, bueno, alan dabe, datozen urtietan, barriro saiatzeko asmoa aipatu dabe, barriro eiru bat eurera eroteko asmoa. Ikusko da ez, ze ja, urte asko daro guz hemen eurre da, atxera, baina ez da bera lortzen lehengo injer hori, PlayStation kanpoan egon da espalditzik, Nintendo bere konturi bilizen da, bai, oki dabe, Xbox, Ubisoft, Capcom egon dizena bertan, Konami bai, holako handizek jarraitzu dabe, indie asko bai, zelan ez, baina egize da hori, injerra galtzen jundala azkenen urtietan, azkenen urte luzietan, eta azkenien pofein deu, eta ikusko dugu ia sozelan mantentzen daben, edo espada ben eitzen. Alan dabe, bueno, Telegrameko taldien egen mirauntzian, ipatzen den duen, ez? Krestoen peni dela, hau galdu izenaz, azken finien, holako egun berezize dire, beti izan dugu jarratzaio honetan. Bai izan behar da, eiru bera egongo espadan ekaineko bigarren aste horretan, aurkezpenak ikusten jarratzeko aukerik dugule, ja Xboxek iragarri du berana, Ubisoftek beran aurkezpenak dugu, segurueni Nintendo besta urrun ibilko. Orduan egizte da, salientzat interesgarretzen izango zena bertan egongo dela, baina, beste bultzadatzu, azken bultzadatzu eta demoten dutxien, eta ikusten dugu barriro. Bai, pena bat, aurrekoan esan duzun bezala Ubisoften albistea komentatu genuenean, aipatzen genuen, eirua bastante ilkutxan azkenengo hiltzea sartuta zaukala iaia, eta, ala ikusi da, ez? Zeurazki ekonomikoki eskatzen duenerako ez da bideragarria. Batipat ze hauek, garatzaia handi guzti hauek falta zaizkioenean. Eta nik ez detain arrez ikusten itzultzea aurrengo urteetarako. Ze azken finean, bai pandemiatik zakarzkin kolpe ekonomiko horiek gehi aurten ez bada gai izan, eta pentsatu behar dugu baitare beste enpresa batek erosi zula eiruan eskubideak. Ez naiz goratzen ze enpresa zen, baina PAX, Penny Arcade Expo antolatzen zuenak, ez, Lander? Hori da, Rit Popeko agone dire, bai. Eta hori da zinien, ez? Alako, igual estilo horren asokan dizek, baina eske geroz eta gizau dauz. PAX bera, gero komikonetan dalakotan bideo jokuek geroz eta presentzian dizedekie. Orduen, igual ez da horren biharrezkoa, ez? Hain ekimen handizetxie, baizik eta geroz eta rezago da sakabanetut egotie, leku gizaten agertzia. Eko esabarreine pasatzen da, Europan bertan, ez? Bertan ikusten dugu, bai azitxe koloniako Gamescomegaz, baina gero bestelako irizetan egoten dira, lako asokak edo bentxete, ez bideo jokuri zuzen dut askotan, baina oroko horrien, ez, hainbat batzen da bezenak, gero retro jokuen erakusleiak ikusi dugu zuen bai, ez, garatzaileena bakarrik, game jamak, orduen, ez da horren erreza, leku handi baten biltzi danak, ez da biherrezkoa. Orduan baizu dinozun ez dakitze holan jarratxuko da ben edo ez. Bai, estena handia azkenean aingeruak hildie eta Doritoen garaia iritsi da. Eta nik uste dut, gauza pilo batekin pasatzen den bezala, etorkizunera begira daukagun ikuspuntuakin, ez? Azkenean, onjokan kotxe galarien zain gare, eta ikusi zen gauza berri dauzkagun, ez? Ez ginuzenak espero. Kotxe galari gutxi, ez? Saiakera batzuk kenduta, baina esaten dut, etorkizuna ze diferentia dan, ez? Eta eiruak behan batezaban zegoela geratzeko eta gainera hunditzen joateko bezala, ez? Oindala uste gutxi, eta poliki guztu inda. Eize barik geratu da. Bai. Dorito aipatu duzu, Damian, eta igual aipatu beren ingurun egon dizen polemika, bai, ez? Ja, albiztie urten bezain laster, ja hor aipatu ban ez Twitterren bota nolako emoji bat, eta, gente bere bile juza segiduen. Beste, pari golako, ez? Saludo modukoa. Baina, klaro. Bera, ja, aspalditzi daroa, eiruen kontra edo bentset bere ekimen propioa indartu gurien, ez? Summer Game Fest hau. Eta orduen, klaro, hor polemikatxe sortu horren inguruen. Beti zindanaiko, aprobetxatek izango dugu alako gauzatarako. Orduan, ikusko du Geoff Keighley honek lortzen daben bere ekimena edo, ez da ekimen bat berez, ze hainbat orkespentsu izaten dire udan zierre sakabanatu nikoak. Orduan, baldatetik ondo dago, ez? Baina ez da barrein izango inoz, ez? Hori ja. Bai. Garaia bukatu da.
Hori da. Gustatu zait, Damian, aingeruen aroa bukatu dela eta Doritoana, Miyazakiri ematen mezu Souls bat atiatzen izu hortik. bai, gutxiokin bai. Bale, nahi baduzuen ja, albiste handi hau alboratu eta gaurko gaize gazasiko gara, ez? Aipatu dugu moduen Wholesome Games jokuri buruz ibilko gara. Hau da, joku atseginek, alaizek, ez? Horri bilgaraia zer dan, zehazki Wholesome Games bat, Damienek ekarri deu Portalen kasu, berantzako adibidez, bai sartzen dela, ez? Bueno, igual teknikoki ez, baina bai, niretzat da joko agradable bat, ez? Eta badauka igual atmosfera ilun bat, hori arrazoia daukazu, Osea, ez da bakarrik, ez da bakarrik ez hiltzea, odolik ez egotea, tal. Egia da, baitza pixkate inmersioa baldin bada nahiko potentia, ez? Estresa aipatzen ginoan lehen, hori baldin badauka, igual ez da. Baina, karo, gero norberak ze sentitzen daben joku bakoitzian, ni egia esan Portalek ez nago asko estresatzen, eta pentsatzegat esperientzia politxa, gainera momentu gehienetan lasai egon zenke ez, zure jokaldia eta pentsatzen eta bueno, zentzu hortan relajatzen da. Egia da igual Portal bia ez dala hainbeste. Igual lehengoan gertatzen da gehiago, baina, bueno, zentzu hortan igual pixkat bai. Baina, bueno, ados nago zuekin, ez dela bereziki mundu guztiantzat joku lasai bat. Nik asko... Zan eritz? Asko zeitetena, jolas bat. Bueno, garbi edo bastanteko pista mate izuna Wholesome Game bat izalezkena da jokoaren kolore paleta begiratzea. Hau da, gaur aipatuko ditugun guztiak kolore oso argiak, alaiak dauzkate. Horrelako jolas bat balima da, kolore paleta hori daukana, probablea da Wholesome Game bat izatea. Bai. Bueno, Firewatchek badauka hola nostalgia puntu iluna ez, baina bai da paleta baita pixka berezia da, Gero komentatuko dugu, nahi baldin badazue. Azkenean horiz ez da, norberantzat Wholesome Games bat zer dan definitzi ez da erresa, baina egize da, azkenean bideo jokalarize gure saletasunien, violentzize, une hori ikusten dugule, ez? Titulurik jokatunetan, tiroak, gerrak, ez borrokak edo kolpiek diren nagusi, hori atozko burure Call of Duty, Fortnite, Elden Ring aipatu dugu, ez da, God of War, Valorant edo, milioika erabiltzaiek euren egunerokotasunien abiatzen da bezen, bestearen bat lanetan ikusten dugu, ez, alako kasuek. Askotan, gainera, itxura politza haue edo derra hauedekien hainbat obrak atzien indarkerize edo bortizkerize zaugarzek deko zela astu hoi dugu, ez da, aipatu dugu, kolorien paletieri begitzutie piste bat zelekela, baina adibidez, Mario Kart, kolore txue divertigarreze ez, publiko guztizentzat, umintzatzen nagusizentzat, baina egize da, aurkarizek garaitzeko, hauek kolpatzi ez sustatzen da bela, Nintendo lasterketa jokuek ez, orduen. Hori Wholesome da, atsegine da benetan, edo horrek gauzak da igual kontuten hartziko dira ez, esken finien. Bai. Alan da, esken finien, bideojokuen munduen bestelako eskaintza bat dauela, ezagutxera monaiko gendun gaur, ez da, erabat osasuntxuak eta gozatzeko diren jokuek. Ez dugu beste inor joko, ez dugu beste inor hilko, albora botatik badan be, alakorik ez dugu ikusko joku honetan. Egize da, askotan, aurrei zuzendutako lanetan pentsa aldo gule, solakoak aipatzerakoan, baina azteko zertan horan izen, gogorkeri zeharo bastartzen daben publiko helduari zuzendutako lan apartak ere egon badaude ez. Eta nik aipatu nahiten lehenengoa da, Asort Hike, oin hainbat urte kaleratu zen bideojoku txikitsuet, indie bideojoku bet. Garatzaile bakarrak sortu nikoa da, Adam Robinson Yu garatzaileek. Eta, ez teko besterik, hau da, esplorazio eta aventura jokutsu bet, txikitsu oso laburra. Eta azteko ez etxairik, ez erronka handirik, ez? Gure helburu izango da, holako animalia antropomorfiko batzuk dire protagonista bertan, killer deitzen den txoribet kontroleko dugu guk. Eta, bueno, holako bizi estresante baten hostien, bere izeko agazdoa irla batera, besterik parik, azte pare bat pasetan. Eta bertan dagoela, konturatzen da, ez tekola, ezin dabela mugikorrera bile, ez da? Eta izeko dinotxo horretarako bide bakarra dela, mendi handizeneko tontorrera altzie, eta bertatik bakiko dabela, ez? Deize jasotzeko
aukerie. Orduan hori bera izango da gure helburue, honek dei garrantzitsu bet jaso bide protagonistiek eta horraino heltzeko erronkak edo gainditu birko dugu, ez? Zein da arazoa, ezingo gara segiduen heldu, bierko dugu solako urrezko luma batzuk, ez? Bideojokuen mekanikak dire, plataforma geizen bat, ez? Nahiko simpletsuek, alan dabe askatasun handizen boten dutxu mugitzeko, oztopo bakarra dire, hormak eskalatxera eruten dutxu jokuek, eta horretarako bier duguz urrezko lumak. Urrezko luma dire olako sasoi edo aguante ikur modukoak, ez? Horregaz aldugu edo eskaletan ibili, Breath of the Wilden moduen, ez? Baina maitzen da nien urrezko luma bat, jauzingo gara. Edo egaz zeitzeko eta salto eitzeko, bai. Luma bakoitzak salto bat emoten dozku. Orduen, honek biltzen jungo gara, horrek misioan bide ezingo dugu, esplorazioak lortuko duguz. Eta horretarako batez be, Irlanda hauzen, beste pertsonaizekaz berbetan, aurkeztuko dakuz misio hauek, ez da? Batzutan beste barik arrantzan ibiltzi izango da, edo objeturen bat edo beste lortu eta pertsona horreri motien, alako gusatxuek, ez? Baina beti jokuk aurkezten dugu olako girotxe atsegine, ez? Ez dau borrokarik, ez dau pertsona jolako desatseginik, eta badauen, gero segurunik zure laguna izango da. Oso atsegina zentsu horretan, eta nire egizizan, erakarrizten piloa konfinamenduen, ezagutu nahan urruntxe ganera, uste hotzala itxioko bandel handi honetarako baten, feminaka joku bintzen bazen baten, olakoan gehitzu bien, eta esan eban, olako joku benda dutxen momentuen, etxin sartunde, laburtxue, alaize dana, politxe ez, eta oso ondo sartu baten, da horretikona, hainbat biderrez jolastuot. Esan dute moduen... Wholesome esperientzia uneko egun, ez? Guztiz, bai. Osa, nahi bat esun lako joku txikitzu bete, besterik barik, apurdu kaltzekoa dana, ordu erdi, ordu laurden jolastu da itxi besterik barik, hau da, perfektoa. Halen dabe, hori, izan dutena, oso laburre da, 3-4 orduten, nik uste, igual harina bai, joku, oinarreze dana, gainditzuteko zen duen, eta gero ja, nahi bat zen urrezko luma danak lortu, edo misinotxu danak bete, beste ordutxu bete edo bota, ez? Azkenean badeko salako guza, arrantzan ibiltziena, arrain mota ezberdin edauz danak aldozuz batu, edo mini joku batzuk edo sortik galdute, adibidez, olako voleibol antzeko bat, edo lantzaganien ibilitze lasterketa txupare bat dauz, olako guzak. Baina besteri barik, ez deko lan eduki nahiko txuduko, tan laburrerako, baina etxuz horatzen, ez? Da besteri barik, disfrute, lasai ibili, eta gozatzekoa. Pertsonaien diseinuak, pertsonaien diseinuak gogoratu ite beste wholesome game bat, Animal Crossing. Bai, guztiz. Eta bera apurbete map izan mogitzen da, bez? Ez teko Animal Crossingen hori ez landoan rotetan mundue. Ez da altzen horraino, baina apurbek gogoratzen dugu sistema hori bai. Ganera, grafikoak alduzuz nahiko bajatu, eta lortzen dugu olako PlayStation bateko efektu txubetu, bai? Olako pixelakaz, ez? Oso ondo dagoena. Eta hori ez da epatu dutera, azkenien eskaletie eta saltoka ebiltzie planietie eskaintzen du jokuek. Eta egize da, amaierarako, jaen bat urrezko luma deko zuzenien, motetxu olako askatasun bat, ez leku danatatek igoteko, saltoka ebiltzeko, gogorak hartzen dugu Breath of the Wild, ez, bere mugakaz, baina oso ondo da hortik ibiltzie, eta disfrutetie, ez besterik parik. Eta berriz jokatzeko aukera eskaintzen da, osea, zu jolastu duzu, baina esaten dut, hortarako prestatuta dago lehigartzen da. Ez besterik parik, azkenean da horren laburtxu, ez? Inoz badeko zuen tartitxu bet, eta ez dakizu zertara jolastu, igual aukeratxu dela. Edo barriro jarraitxu, amaitxu duzun partidegaz eta azkenengo gauza horrek lortzeko. Edo hasi eta disfrute barriro, ez? Pertsonaizek horretan, da lasai ibitxe azkenean. Lander, ikusten, Twitchen ikusten aizatenok ikusiko dituzu irudiak, eta dirua biltzen dezula ikusten da. Diruak zerbaitetarako balio du? Kasu batzuetan urrezko lumak lortzeko, eta gero, olako misio batzuk gainditzeko biharrezkoa da. Baina ez da sabizor diru pila bat, normalien justutxu lortzen duzu. Gero adibidez, arrantzan ibilitze, diru gehiago alduzu lortu, edo altxorra bilatute, ez, hor esplorazioan puntu horretarako. Baina bai, alako inventariz txikitsu bedeko zu, adibidez hori, ez da, kainaberi egaz, edo palie altxorra bilatzeko, diru bilatzeko, uren kupeltxu bedeko zu, zelandare batzu dauz hor, urezatu ez gero salto handizago haitzeko laguntzen dutxue. Azkenien,
Baduz bere gusatzuek, horren joku txikiz izeteko egiz izan, oin petxetan hasitxe, hainbat elementu dekoz. Baina hori, etxu itxoten momentu baten bez. Da purka-purka jolastekoa, hori, ez da ez etxairik, ez da erronkarik, ez da denporarik zertarako bez, zure ritmora altzara joan. Eta ze plataformatan aurkitu dezakegu? Nik uste dut dagoela PC-en, Switchen, eta igual PlayStationerako atara bien oin gitxi, uste dut ni jolastu hostien estrene dala, salto baten. PlayStationerako dau, eta Xbox One-erako bai. Eta Switcherako ere bai, ez? Bai, tanatan orduen kotxola danatan, da ordenagailuen. Osa, nahi badozuen, nahiko merke egoten da ganera, hori arpatu dutena, ez? Hor, bandel horretan egon zan oin urte batzuk, baina bestela oso merke biltzen izen da, batez PC-erako esango neke. Orduan, nire karte maz haitxuen eta, oin, hartze santurako, ez? Hartze gurutxu baten pasetako holan jokutxu bet, oso zondu dau. Etxe ikusten da bine gaitxik, ezke 4 eurotara gonda Steamen eta holan. Orduan. Nik uste zure pak hori daukatela itxuekoa, behiratukot. Bitxu. Bale, nahi bat zuen eurrera etzen dugu, zeniko badeko guz jokuek hemen, ez? Joalzon txuek. Bai, aritz, ezta? Bai, urrena ninez, eta jolas hau, gamer hauntzian, pixat ibiltze zeatenak, eta erratzaian hainbetetan aipatu deu. Eta, euskeratuta den jolas bada, ez? Pile-up, box by box da. Jolasa frantziar garatzaile batzuna da, gazki ez banao. Bai, angulemakoak dira, hori da. Eta 2008 batean atera zuten, bai PC-erako zein konsoletarako. Eta, plataforma eta puzzle jokoa da, pixka Super Mario 3D World edo beste hainbatekin antzekotasun batzu dauzka pixkat. Baina, hemen protagonistak box by box esaten dugu momentutik, kartuzko kaxak dira. Eta aldi berean, 4 pertsona batera ibili gaitezke. Gainera uste, plataforma guztietan ibil zaitezkela 4 pertsona aldi berean. Are gehiago Steamen, ordenagailuan daukazutenok eta Steamen, lander nola modalitate hori beti izatezuna. Remote Play Together uste dela, ez da? Remote Play Together daukazutenok, egin dezakezutena da, pertsona batek izan jolasa, eta beste 3 baita ere ibili, gezkiz banao. Galdera bat, ze gertatzen da gutxiago dien kasutan? Hau da, bakarri jolasteko, ero binaka, ero irunaka jolasteko. Ez da aldatzen ezebez jokuen, Puzleak igual egin deitzazketzu. Karo, baina puzleak, hori da, puzleak lortzeko beste zerbait izan beharko dugu, aldatu beharko da pixkat... Ez berez, dana da bardine, utxe komenteko, ez da, baina hori ez, laguntzi emoten dutxu beste pertsonak jolastu eskero igualeko zagatxutera erreza hueldu zeinke, baina orokorrien, azken finien, eurrera etxeko, igual imaginate zabaltzeko dana dalakoa erabilerrezun objeturen bat edo, danok pasetako laurok, objetu hori ordeko zu edo, bakarka edo zein launaka jolastu, beti egongo da objetu hori erabilerrezun. Ni jakitenez, bakarkare pasatu izakezu jolasa, baina jolasaren ezaugarrian arabera, nik uste gutxenez bi ibiltzea dela ideala, ez? Bai, nik uste, bentzanik lauko ikusita nago, eta azkenean puzzle batzuk bai, ez dakit ze puntu delaino behartzen zaituen, baina puzzle batzuk lortzeko bestean laguntza biozu. Bentsatzen nago, nik bentsat. Uste bakarkatan aldo zule lortu balan dago, Bai. Ez dakit, baseren batzuk adibidez, bultza egiten zotzuen airian, eta joate zinaten, lauro bat azten atzetik jarri, joate ziren beste dana bultza egiten gero eta urriñago, eta zui azkenengo egiten zinuen, eta hola iriste zinean leku batzutara eta hola. Nik uste hori zala ja trampi, berez, launaka ibiltzerakoan, eta berez beste bideo bat egote zala hori zala, bideona, ez da bideonik, ez? Ja. Bide kreatiboa esan hori. Hori da. Vale. Berezitasuna zer dauka, hemen etzaidik ez dagot, ez da partida bukaerarik ere. Eta, tipa jolasak bilatzen duna, edo bere helburua da, taldeka ibilita, elkarlanean lan egitea, edo jolastea, eta ondo pasatzea. Ze azken finean, esan dugun bezala, bakarka pasatu itzazketzu pantaiak, baina taldeka zabiltzaten egon, danok batera pasatu behar dezute pantaia. Orduan, ibili zaitezkete, bat gizki egiten badari bronka edo. Humoreakin beti, bronka botatzen, edo hartu dezakezu norbait zure gainean eta udetara bota, edo
parrepila bat iten da. Bai, putadita asko inlizke. Bai. Baina, bueno, beti ere ondo, ez da azarratzeko jolas bat. Ze uretara ere botatzen bat zaituzte, ba, bueno, aztezea pantailaren aziratik eta ez dago. Bai, segiduen agartzen zara, ondoan agartzen da, hori da. Bai. Guk adibidez, Ez dago eriotan sensazio hori. hori da. Imergelatan eta askotan jartzen dugu, euskarazko jokuek erakusteko, ez, azken finean. Eta interesgarri da, ze, klaro, askotan, hori, ez dago min artien putietako asmo hori egoten da, ez? Baina, klaro, konturatzen dizenien joku ondo dagoela, merezi da bela. Eta aurrera itzeko, elkarlanin ibili berzela bai ala bai, hori ja, ez, alkarren artin azten dire komuniketan, esaten, lagundu honegaz, hau ingogu, bestie. Eta hori aldaketi ikusten juti apurka-apurke, eta oso berezitxu da, eta hori ikusten da beretan joku hona dela. Bai. Eta, bueno, mekanikak ez di asko aldatzen jolasean, pertsonaienak behintzat. Zaun, bat erez, gehienez skin batzuk jolas barruan erosten dituzula. Bueno, erosi diru horrelakin ez, moneda batzuk biltzen jutentzea pantailetan zehar, eta diru horren truke. Hori, ordainpeko gauza bat dauzen, jazta Holson, bale? Hori argi zitzeko dugu. Eta, bueno, gero daudena da, hori bai, abilezia ezberdinak ematen dizkitzuten kutsak. Ba, adibidez, kutsa bat dago gogoratzen naiz, muelle bat bezala altuago salto egiteko balio izuna, bestea dago mingaina bezala ateratzen du, eta urrutiko gauzak zaiten ditu, erakartzen ditunak, eta, bueno, hainbat objektu daude abileziakin, eta horiekin jokatuz puzleak askatzen junbertzea. Eta nik esan luke jolas bat, Lander, esan duzun bezala, gamer galaketa egiten ditugunean, oso ondo funtzionatzen duna, jolasa merkea da, estetikoki oso polita da, ez du ordenailu edo ekipo handirik eskatzen, lau pertsona ibili daitezke bat aldi berean, euskeraz dago gainera, beraz, gaina euskeraz ustet, gezkiz bana o natiboki dago, ez? Hau da ez da ezer instalatu behar... Ez, garatzaileetako batek, musikagileek, handi zamestoik, berak euskeratu ban. Eta hori ez da bider besterik, kontsolatan zein pezien, menure junezkero da hizkuntzatara bertan euskeraz jartzeko aukeri dugu. Ba, jolasa oso divertigarria da, eta amendik Wholesome Gamea nik uste perfecto betetzen dula definizioa. Eta gomendatzen dut. Asko merezi dugu benetan, dan talde txikirako eta sakusa pila dekoz jokuek, ez? Ba, mundu piloa eta erronkatzu bastante, azkenien puzle oso simpli direkela bakotzeko, batzutan besteri pari, golkasa batzuk batxie da, beste batzutan bai egon behar da, ez? Ati bat zabaltzeko bidien bi edo. Baina hori ez da, eduki nahiko txudeko, eta oso onden dau, haritzik komente da bena, ez? Grafikoki oso politxe da, eta holako kartoizko, ez? Girotxe badeko, paper mari aldo bekarri bururi igual. Baina merezi duen nahiko ez ezagune da. Osa, guk aipatzen duguleko ez, euskeraz dagoelako eta hori. Eta berez nahiko ez ezagune da joku, tasko merezi dugu, batez egun miik askolazteko. Lagunekin bebai, barre batzuk egiteko oso ondo dago. Arretzan, hau nire, ez dauka merezi duen fama, ze jolaz, ez zango komplexoa ala, baina oso resultoia da. Dauka, sinpletasun horrekin oso resultoia da, orduan. Guztiz gomen da harria. Bai. Oso ados, eurrengo dugu nahi badazuen, urrengoa ni bentzet komentetako desietan nago, ezta? Bota. Hainbat dierrez aipatu dugu beratxaioan, ez? Katamari Damacy, ezagune, ez? 2002 PlayStation 2 estrenesan jokue da. Ordutik ona, hainbat jarraipen eukideuz, ez? Bai, PlayStation 2, Wirako, Xbox kontsolatan egon dela izango neke. Eta 2018 zen, lehenengo jokuek, jasoban, reroll detzen den bermasterizazioa, grafikoki oso simple ideales, bidizetan ikusko duzu moduen, bermasterizazio simple bategaz, gaur egun oso ondo ikusten da, ez? Dekolako Zelda Wind Wakerren antzeko cel shading estetika hori, ez da? Hori, 2018 zen plataforma modernotan estrenesan. Eta, eskaintzen dozku, aurkezten dozku, olako proposamen simplie, baina bitxize ez. Katamari detzen den pilota bat biraka eron bierko dugu, eta horregaz kokalekutako objektuek batzen jutzi proposatzen dozku, ezta? Hau da, azken finien, olako elur bola erraldoi, edo ez horren erraldoi bat sortzia, zikera mentxet. Ze, lehenengo partidatan jokuen misioka banatute dau, Katamari Damacy eta reroll bermasterizazioa, misio txutan banatute dau, uste dut berez dizela 10 erronka handi, eta gero beste bigarren mailako erronka batzuk.
Eta, bueno, erronka nagusietan ikusko dugune da, besterik parik, partida zenanien, aginduko duzkue gure pilota horrek, ez dakiz emateko diametra auki behar dabela. Ba, lehenengo partidan, hasiko gara etxe japoniar klasiko baten, ez? Besterik parik, alako gela baten ganera, eskara mugiduk askorik. Eta, ba, asko jota aldu birko gara metro bateko diametrora, ez? Olako oso zer. Orduen hasiko gara batzen, ba, arkatzak, boragomak, txintxetak, ez? Alako objektu simpletxuk eskeko gara batzen. Kontu da, klaro, gure pilotan horrek erantzitzeko egingo dire, eta guk ikusingo dugu zuz, jolasten gauzela, bertan dauzela batute. Eta gure pilotien tamainoa handitzen jungo da, ez? Eta purka-purke gerozetak handi zauek hartzen azelako gara. Adibidez, hortik ikusko dugu gelatik, saguek da bezala mobitzen, edo bestelako kontsola batzuk ikusko dugu, edo tanadalakoa, ez? Azkenien, objektu pilo bat dauz, eta tana edeki euren modeloa, euren izena, ez? Eta hori, purka-purka handitzen jungo gara, eta gerozetak handi zauek hartzen jutuko aukeriko dugu, ez? Lehenengo misinio horretan, eskarazko hori mobiduko, baina aurrera inala, eta misinio desberdinetan, bueno, lehenengo ikusko dugu kokaleku desberdine izela, baina gero asko errepikatzen doaz, pasetan dana da, gure pilotiek tamaino handi zauko du bazikeratik, eta helburue ondino handi zau izango dela. Orduen, adibidez, lehenengo gela horretan, gelan geratu barik, ja, etxe osora paseko gara, etxetik urteko gara, igual, usto torrez, baina etxie osorik hartzeko aukeriko dugu bai, hori pantailien arabera, ez? Eta ja jungo gara, ez bakarrik, laranja satizek edo, kartak hartzen, ja, mailererako animalizek, pertsonak, farolak, etxiek aipatu dugu, kotxiek, danetarik hartzen jungo gara, dalako pilota zoro baten bihurtuko da. Egize da, hola nahi patute, ez da bela moten horron joku atseginean, ze pertsonak erungo duz gure pilotan zarataka da hor mobitzen, ez? Baina, aurkezten da ben olako, estetika politxegaz eta bastau biolentzirik berez, pilota horrek batzen dugu zenien, pertsona horrek batzen dugu zenien gero amaieran izarratan bihurtuko dire eta konstelazioak sortuko dugu, dalakoak, orduan beti mantetzen dugu tonu alai hori eta hori, ez duzu inorriltzen, ez duzu zerreitzen, ez duzu guzetxarrik eitzen. Orduan, nik uste sartuko zala, atal honetan. Ganera, hori, ez da, ipatu behar da zelako soinu banda politxe dekon, ikaragarreze da, hainbat komposagile dekoz, eta talde olako jazz estilo txu bategaz dekola esan lehike, japoniarrak oso sartu hunde dauz estilo horretan. Eta ez dakitzaritz, nahi bodezun adibidetxu harin bat jarri. Ez daukat prestatuta. Berton gidoien deko adibidez, bai. Etxuteko segundutxu batzuk, beta merezi da bela Katamarin soinu bandiek. Segundu bat, que será izena du abestiak. Ni pixatzea egiten ustet, ez? Egiten diola, nola esango denuke. Que será, kantu mitiko, ez dakit nola duen izena, baino. Izeleke, bai, euskalako kusapitz. Zera, Simpsonen agertzen dara. Whatever will be, ez? Ez dakit. Bai, hori izan. Hori da. Nik uste horre egiten diola, nola esango denuke, ba. Bai, keinu edo, azkenean, ez? Olako adibide pila dauz, egizan abesti dana dire egitzelak, eta nahiko txuikoz joku ganera. 10 misinio eukitzeko abesti bastante dekoz. Eta, aipatu dugu, ez? Elburu edala izarrak eta konstelazioa sortzia. Historize, oso zoroa da. Guizengo gara kosmosan printzie, olako izaki txikitzu bet. Eta kontu da, erregiek, protagonistien haitzek hankasartze galanta haitzen da bela, eta izar guztizek zerutik ezabatu itzen da zela. Orduen, gure lana, printzien lana izango da, kosmosa berpiztie, objektuok hartunde, eta, izarrak eratuta azken finien, ez? Dana da oso koloretxue, ikusten duzu moduen, ez? Eurek low poly estiloko, ez? Modeloak eta ikusten dugu zeleku danatan, baina aldi berien oso ondo dauz, ez? Bere nortasun edeki edanak. Eta hola mantendu da bez, sagako urrengo jokuetan bai, batzutan ja bai egertzen da, ez, kalidade edo zetasun maila handiza bedekila, eta nik uste hor galtzen urtean dalata dana.
Baina adibidez, oin ekainaren bizen jasoko dugu bigarren jokuen bermasterizazioa, Will of Katamari. Askok dino eganera sagako onena dela, nik ez du jolastu, baina desietan hau. Eta hori hemen, badakizu ez, zer dauen, ja ezagutute, zuek ikusko duzu interesetan badatxo ez, baina beretan asko merezi deu, hau oso laburtzu da, nik izango neke 10 bat ordu duten edo gitzi hauten ja osorik gainditut euki aldala. Baina, bai pasetan da, oso merke dauela, aipatu dugu moduen kontsola eta PC-erako dau, kontsolatarako eta PC-erako dau. Orduen, erakartzen bazaitxuen, asko merezi deu, eta bazken filen hori, ez da, ja kultuzko joku edala esan aldugu, eta sosa gaitxi da. Bai, ni, beti pentsatzet, noizbait ibili nintzen nunbaiten, ezke sonatu iteit ibili izana. Baina ziur. Eta gero, gogoratzen naiz, zuk izan zuna, ez? Soinu banda, musika banda, aparteko daukala, eta bai, abestioa daukat, gordeta, nire reproduzio listan, Katamari Damasikoa dana, eta, ezke Japoniarran garatzen, musika komposatzai batzuna irutze zait, beti Japoniarrak imaginatzeitu oso jende rektoa eta serioa, eta baina tartean daude, zoro batzuk desberdinez... Japone daukana da alde biak. Hori. Edo oso serioa, edo oso zorua. Hori, eta zoroiek batzutan egiten dituztena marabillatzu dira. Gainera guztira, musika estilo guztitara atrebitzen dira, ez duna, Landark esan duna, ez? Jazza adibidez Japonen etzen nuke kokatuko, baina hortara atrebitzen dira eta ondo egiten dute hortaz. A ber, bakatu mostia, baina tank, arridura ikurrakin tank, TANK, ezagutzen baldin moduzue Cowboy Bebopen openinga, praktikamente. Hori da, azken hor dabiz jazerudanak, japoniarrak, asko nabari dela, eta bai. Eta olako temazo bat, esaten dut hori sekula ez da sartzen. Igual ez dut epatu ez, joku batxe ginen, gaizeri buruz bertan gabizela bai, igual da epatu behar sailtasune askotan, ez? Joku errez hauek edo, batxe gina izan hori dire. Eta Katamarina da bideo hori da, ezta, piloti kontroletako besteri barik, bi joystickek erabilko duguz, bizikaz eurrera inezkero eurrera entzat botako gu, bate eurrera bestia atxera inezkero piratu ingo dugu, ez? Ez teko misteriorik, orduen edo no jolazteko modukoa da, ume txikizik be joystickek hartu da, listo, ez da besterik. Orduen alde hortetik be Holson joku edala esan leike. Bai, oso polita da. Kontzeptua dauka oso berezia bideojokotan. Inoiz etzai okurritzen horrelako gauza ateitea, baina, altxor bada. Bai. Bueno, Katamari jamuna lagako alde batera, momentuz. Eta sartuko gara ideakin. Idea bera, ez? Jokoa da, eta Bilboko TLR Games taldearen lana da. Oin aste batzuk estrenatu zen, bai PC, Switch eta iOS-erako. Eta egia da, garatzaileen arabera, ez dagoela irabazteko ezer, baizik eta da gehiago ideetan pentsatu, sakondu, eta pixkate aldentzera, ez? Esaten da berak. Dala pixkat bueltak ematea buruari eta ulertzea pixkat ideak zela funtzionatzen da ben, eta oso proposamen berezia da. Azkenean benetako mundu errealeko eszenatokia erabiltzen dabe, eta fijatzen baldin bazate, ikusten baldin bazue jokoaren irudiak ero, ikusten zabiztenak Twitchen, ikusiko duzue, die Finlandiako zerutik dron batekin grabatutako hainbat kokaleku. Berez, Olli Hutunen zinemagileak intzeban film labur bat, idea izenakin, eta baita esan estiloku. Orduan, honek esaten da bena da, izango esala DLC bat, ez? Izan beharrian joko bat filmarena estentzio bat desela dala, ez? Da bideoaren, laburmetraiaren olako luzapen bat desela, eta hola sentitzen da, azkenian honek TLR-koak deitzu inzotzen, oliri, eta esan zotzen, segatik ez dugu egiten joko bat olakoa, pixkat zure laburmetraia aurrera eramaten da bena, eta benetan laburmetraia honetan oinarrituz,
jostagarritasunen interaktibitate bat sartzen dutzaguna, ez? Pixkat aratago eramatea. Eta itxura danez, oli hau jokalaria da, ezagutzen da bideojokoen mundua, eta oso ondo ulertu zebala, idea hau, eta orduan, hasi zen, grabaketa batzuk egiten espreski joko honetarako. Eta bai eskatzezotzen gauza oso zehatzak, aurrerago komentatuko dugu, ez? Baina azkenean jokoa, zertan datza jokoak? Dago bombillatxo bat, ez? Izango zana idea bat, argitxo bat, eta honekin egin behar dugu bidaia bat. Bidaia hau da pixka kontrolatua, baina baitza pixka arbitrarioa. Orduan, ideekin gertatzen den bezala, ezta? Zuk idatzen dozu, baina askotan lehenengo idea ez da honena, eta gainera, ideak izaten ditu norabide aldaketak batzutan guk voluntariak egiten ditugunak, eta beste batzutan, inguruak forzatzen dituanak. Orduan, bombilla honek egin leikena da, zuzenbide batean mugitu, eta gero dauzka aukera 3 aldiz rebotatzeko pantalla bakoitzean. Okeres baldin banago. Ez dut aukerari jokatzeko, baina, irakurri duten agaitxik eta entzun duten agaitxik, hola da. Eta orduan, badare... Hori kontu da, lehenengo hasikeran bai dauz 3 rebote edo toke esango duguzenak ez, baina gero kopuru hori areagotzen doa lan dabe, Baina uste da pantaiako ez die 3? Ez, gero lortzen zoaz objektu batzuk, dizela olako plusikur moduko batzuk, eta horrek olako behin betiko tokik modutxuz, ez? Gero amaieran, bastakizima izen, nahiko txu, ala 10 bat edo alduzuz. Da guzula akumulauta bezala. Hori da. Vale. Ez que egon zan, bera, Arturo Monedero egon zan komentatzen, nola egon ziren diskutitzen, ez? Segatik 3 eta ez 4, ero ez 5. Eta erak esatezen, bi igual 4 geratze jatzula, rekorrido motza tal, baina 3 zala zenbaki egokia, ez? Bere ustez. Eta horregaitik insistin dizo balako esan dut. Gertatzen dana da, hori, eskenatoki oso berezia da, eta orduan saiatu die, naiz eta mundu erreala izan, saiatu die daren lekuetan mugimendua gertatzen baldin bada hori erabiltzen, ez? Hau da, kotxe bat pasatzen baldin bada, saiatzen die fotograma sartzen kotxea pasatzen danekua, eta orduan kotxea joten badau zure pelota be, interaktua egin leike zure argiarekin, zure ideiarekin, ez? Eta horren arabera be badare olako mugimenduak eta interaktibitatea. Eta baitza kontutan izan behar da, pantaiak guztietan dagola zerbait mugitzen dana. Ez emateko argazki ero Google Mapsen itxura hori, ez? Eta orduan beti sartu dabe, zuaitzak aizeakin mugitzen, ero txoriak pasatzen, ero trafikoa edo olako gauzak. Bai, pertsona ikusleik ez adibidez batzutan, lan eitzen edo ibiltzen besterik barik eta lakoak, bai. Eta hori ez da erreza izango Finlandian, Bai. Ez estabelako lanik egiten, baizik eta dentsitate oso bajua delako biztanliena, hori inorez dela... Ez da itxura. Bai. Eta hori, azkenean ideak ipintzen die, eta kristonetako... Ez dakit. Kristonetako... askotan, aipatzen dabena da, idea honetan gero egin leikela komentarioak idatzi, iruzkinak egin, bai? Eta, hor badagola, iruzkinak, dare, alfabetoekiko ero banatuta momentuz, hau da, asiatikoak ikusten ditu, azkenean, ideogramak, eta, en cambio, alfabeto occidentala, ero, ingleseko alfabetua daukogun herrialdetakoak ikusi zenke notak idatzita igual alemanez ero euskeraz ero dana dala, ez? Eta nahazten die. Eta zuk ikusi zenke besteen ideak. Baina ezin dozuna da jakin zeinena dan. Baina Japonen bai hasi die ideak ideogramekin sinatzen. Eta orduan badago aukera jakitzeko pertsona berdina dan edo ez, baina bestela incluso esaten da garatzaileek ezin da bela jakin zeinena dan idea. Espada ikusten idea bera baten bat Twitchen zuzenean idazten, eta orduan esaten da, hostia, tipo honek idatzi dau, honen kodigoa edo, bai, identifikatzailea hartzen dut, eta orduan badaki zeintzu dien bere ideak. Baina berez identifikatzaile batekin anonimoki doiaz, eta badago olako zerbitzu bat lanian, ez, demonio bat, identifikatzen, demonio ditzen jako, martxan dagoen programa bat, egiten dabena da, hitz desegokiak, ero idea ofensibuak, eta hori dana, kentzen.
kentzen, eta, bueno, pixkate baneatzen, ero regulatzen, eta olako sistema bat implementatu omen dabe, nun zuk tipo baten idea erabakitzen bauzu, ez tozuna nahi, jatula gustatzen, ero desegokia dela, igual ez totzun erakutziko pertsona horren idea gehiago. Eta zoa egin nolako da. Bai entxugot, oso irain gitxi edo komentarizio desegoki gitxi topeta bezala momentuz, ez to jakin olako sistemi bestean. Eta de hecho, tipo bat dia, igual, baneatuta baldin badago, bere ideak ez, jende pilo bat reportatu ditu alako, automatikamente sistemak eser esan babik, inori ez totzara ikusten bere ideak. Baina bera ez da konturatzen, inori ez da bien irakurtzen ideak. Eta bueno, bai, esaten da bena da, orokorrian, jendia nahiko lasa edabilela, eta gero oso kuriosua dela, herrialde bakoitzean, nola umorea oso desberdina dan, txiste batzuk egiten dien leku batzutan, beste batzutan oso desberdinak egiten dien, eta ez dakit, oso kuriosua dela, ez? Bakarrik eukitzia datu base hori ideekin eta, jode, oso kuriosua dela, ez dakit. Neri jokua desberdina desde luego, oso desberdina pentsatzen jat. Leno hasieran esan deuna, ez? Jolas hauetan esperimentatzeko aukera handia ematen dula. Hortaz, inolaz ere. Nik jolas hau esan, behitu, norbaitek esaten duenean, batzu jende bat badago eta esaten duena bideojokoak artea ez diala, nik jolas hau erakutziko nioke. Eta esan nioke, hau ez da artea, artea interaktiboki ez da. Bai, da, idea izeneko laburmetraia batetik sortutako idea jokua eta ideei buruzkoa, ez? Eta denbora guztian audiovisualean segulako nahasketak, interaktibitateakin, azkenean pinball erraldoi bat, baina benetako mundu errealeko paisaietan oinarrituta. Hori, azken finean, oinarrizeko oso simple izan arren, gero atxien dauen horrek, ez da, komentu dugun danak, emotetxo benetako berezitasun hori azken finean, ez? Bai, eta bueno, gero lander pixkate gehiago ikusi izan dozula uste dut, eta badare ez, berezitasun batzuk, ez dagoela Game Overrik, geratzerakoan egiten da esan dugun mezu hori, eta jokalarien artean geratzen da zabaltzeko, eta ikusi leizken mapan nola geratzen dian hor. Eta gero, amaierak baina egon badarela, 7, itxure danez, eta ez dakit oso ondo, amaiera honek zer esaten idaren. Dire, garatzaile grabeniko bidizo oso laburrek ez, adierazteko azken finen zure idea hori nonora aldu dala. Baina benetan ez teki desberdintasunik ez beste amaierakaz, beste barik zure bonbileik geldi geratzen danien, zure idei zabaldu etzen dabe, beste jokalari batzuk ikusingo dabe, edo batu ingo dabe, irakurrengo dabe. Orduen, ez da horren besteko desberdintasunik ez, baina bai gure bien, beste barik, bueltaka emoten ibili barik, amaiera bat egoti ez, kokaliku bet nun horra aldu nahiot edo danadalakoa. Ideiak beti toki berdinean ezartzen dira beste jendeak irakurtzeko? Zuk idea bat zabaltzen dozu, zuk bidie bukatu dozun lekuen. Hau da, hori apatu dugun lehen ez da, bonbilegaz hiru bultzada, toke edo danadalako deko zoazik eran, horrek ero areagotzen zoaz, baina lan dabe igual, eltzezara kokaleku batera, nun geldi geratzera, eta nalako gaitzik, ezin dizuzuen aurrera, igual bide iztu bat etzen da, eta zuk aurrera nahi izan duzu, baina ez duzu lortu, edo olako kontenedore arti geratu zara atasketa ez. Eta epe batera, ja partidia amaitzutzen dela esango dugu, baina amaitzen da zure idea hori idatzitze ez, zuk aldatzen jarri ikurbet, olako ikur desberdin desblokeetan zoaz, besteri barik ez, itxura estetiko amoteko, baina gero idazten zune da peso laburbet, eta horrek alduzu zure menuen irakurri, baina gero beste jokalarizek behi ikur hori ikutu eskero, bere menure gehitzen da, eta orduen errepasatako gehiageko. Eta menek aipatu da benaz, kinin penie da, igual, ez egotie, penie edo aldatik ondo dau. Idea hori guzti da txule aditzera moteko edo sistemaren bat, ez? Ez dakit ez dagon, Gustau jatzula igual bai, baina, karo, ez dakizuna da zeinena dan, Karo, ez dut uste da unik alan dabe, adibidez, Dark Soulsen edo Elden Ringen mezurkaz pasatzen da moduen, ez? Zuk ikusitxe zule gustoko dut bat motetxu nien, holan adierazten dutxu, ez? Hemen ez dut uste Eta saritu iten zaituzte, jolasean. Hori da. Hemen ez da horik, besteri pari da, nahi badozun zure ideak zabaldu ondo eta bestenak irakurri, ez badozun nahi, ez, baina jokuen berezitasun hori da. Eta partidan zailtzanean, ideiak pentsatzen mugatuak egongo diala zuri agertzen zaizkitzunak, ze
mundu guztiak amaitu dun tokian baldin bada, pantailan horitzake petatuta, ez? Bai, nik uste dut sistemaren bat implementatuko Eske- dela. Idea maksimo bat hori da. pantailako eta random bat sartu Hori, edo. Suposatxe bai, bai. Holako Alan dabe, zerbait. ez dut uste hori joku arrakastatxo denik, baina suposatxe eta horrako zer pentseko biela, ez? Bai, hor muga bat izango da, pentsatuta. Bai. Hori azkenien komentu dugun, ez? Da holako pinball bat, erraldoie eta elementu interaktiboakaz, bai bada egize beti kokaleku errepikatzen doazela, ez? Zu beti agartzezala leku bardinen, urrengoa bardin izango da, eta bar. Orduan da holako mapa bat sortut esango dugune, zure interesetan badotxun leku bateraino eltxie, hori zen leka adibidez helburu betez, nahi hot joan, alik eta mendibalderen edo ez dakitz. Orduan ordeko zurronkatxu hori, eta aipatu dugu zen plusik horrek lortute, eta alik eta bultzada edo toke gehizen lortute, igual aukera gehiza dukuzuz ez, horraino heltzeko. Baina beste da ez dau helbururik, ez dau benetako amaiera bat esango dugune. Baina hori, ideak zabaltzena da helburue, aipatu dago moduen garatzaileek satoz irabaztera ez, aldentxera edo ondo pasatzera, disfrutatxera bakarrik, hori da benetako helburu jokuna. Hori da. Zuri guztu jatzen, ez, Lander? Esperientzia aldetik? Bai. Hori, azken fin oso joku txikitzu da, ez da orduk eta orduk jolastekoa, baina proposatzen da benerako oso ondo dago, ez? Zain, niri bentseta adibidez pinbolak, enaz pinbol baten fizikoan orduk eta orduk sartzekoa, honegaz bardin, azken finen. Ja. Bueno, daukuzu hau eskuragarri orduan, esan dugu hainbat plataformatan. PC, Switch eta iOS, eta adibidez, idea bat egiteko, Steamen 12 eurotan dago momentuan, azkenean indie joko bada, eta, bueno, itxura txukuna doka, bentsa zerbait desberdina da, ezta? Bai, eta amaitzeko igual, aipatu behar da, garatzaileek asmoa agertu da dela euskeratzeko, ikusko dugu ja ezer alba da nahi horregaz, eta laster badeko euskeraz. Hori da. Ea da. Bale, igual urrengoakin jarraituko dugu. Hauek bukarakoak azkarra ipatuko ditugu, ze, askontzat ezagunak izango diata, oso famatua dilako. Eta, urrengoa da Terraria, deskribatzeko azkarrein da, igual ez da guzti zuzena. Bota, Minecraft bidimentziotan. Hau ez dugu prestatu, baina marekixen. Hori da, da mineatzea baitare, kontzeptua, blokeak gaude, bagarrik bidimentziotan dala, baino askoz komplexuagoa da, ze... Gero mugiko horretarako egokiagoa izan leike? Ez dakit, Mugiko horretako ez esan ezu. Telefono mugikorrak, ala... Adibidez. Bai. Mugiko horretako ez dakit... mando batekin hiltzen mazia, bai, baino... Pantalla taktilan hiltzeko, zenbait boss eta pasatzea, Minecraften, dakizuten bezala boss bakarra da, ia, dragoia. Hemen boss asko daude, bossak habilitateak ematizkitzute, esploratuz aurkitzen dituzu kutxetan itemak, fabrikatu itzazketzu gauza pila bat, erosi, saltzaileak etortzen dira eta... Komplexutasun da, sakontasunean Minecraftekin ez dauka zer ikusirik, Terraria asko sakontasuna handiagoa dauka. Baina, igualdeko sakontasun gehiago, jokuko mekaniketan esango dugu, ez? Gero Minecraften sorkuntzara bideratuta osen gauzetan. Ez dakitxe, ez? Terrarian egiten oso gitzi ikusiot. Ez, karo, eta gero bai, biden izatean, posibilitateak gehiago ematen dotzulako gauzak egitek. Azkenean, irudeko mundu baten sortu, ja makinak berak ezin dago askoz gehiago sartu, ez? Eta hemen emoten dutzen aukera hori, petatzeko nahi duzun beste. Segi barkatu. Ez, gauza asko, ez lasai, también. Gauza asko ez dago, esateko, hau da, bost batzu daude, junbertzea horiek pasatzen, ez daukazu ordenik, baina, orden logikoa dago zeltasuna mailatik. Eta, hori, egin bezu eraiki... Eta hori jakiteko, badago zerbait, gidatzen zaituena? Nik esango nuke wikia dala. Eta... Gero baitare, segun bosa nola agertzen zaizkitun. Ze azken finean, lurrean zuloa egiten bera kasuaz denboran aurrera, zenbat eta beherago zuloa aurkali zailagoak aurkitzen dituzula. Baina, beste bos batzuk lurzoru mailan inbokatu behar dituzu, hortaz ez da erreza.
eta zenbait gauzare etxetik gertu ezin dituzu inbokatu, ze igual etxe apurtzen dizut eta. Ordan, jolas bada, bueno, orduak eman ditzazketzuna pasatzeko. Ni ibilitana ordu asko eta zeurazki progresio aldetik oso gutxi aurrera egin nuen. Baina, eta gainera online dauka, zerbitzaria montatu itzazkitzu, Minecraften eta bezala, jende pila batek nibiltzeko. Ez dakit, gehiago zuzan. Eta hau bai da pixkat, salantza gehiago ematen da bena Holson joku da edo ez? Bai. Violentzia dauka, gainera ematen dau, bosak eta saiago aldin badie, estres puntu bat izatea nahiko erresa dala, eta beldur rollo bat be antzematen da bideotan, hori ez dakitze puntuta, baina. Bai, eta mostro asko dia nola zago nuke, Lovecraftianoak, ez? Hori da, Lovecraftiano bat. Orduan ez dakit, Holson. Bai, azken finen, igual Holsomen kutsu dator multijokalari txiki izen bat, ez? Minecraften moduen, alkarga sortu, alkarga aurrera egin, ez? Kutu horrek. Bai, izan leike. Bueno, eta beste bat zeukoguna baitxa, ez? Gure radarrian ero da Firewatch. Firewatch da joku bat, oso berezia. Oindala urtetxo batzuk irten zan, ez dakit egia esan noiz, baina oindala, ez dakit, 5 bat urte, igual gehiago. Igual ja pasau dira, bale? Ez dakit, da tipiko. Baina, bueno, ni goratzen ez irten zanean, neiko boom izan zan, batez be joko la inditxo bat izateko, eta da joku oso laburra, bai. Topaulizke gameplaysak 4 ordu ingurukoa, baina jendiak, inzeban jugadia izan zan askok eta askok, inzebena izan zan, Steamen erosi, eta nola, bueno, da gizuen bezala, Steamen, 2 ordu baino gutxiago jokatetako jokuak itzuli egin leizkela. Ba, Steamen 2 ordu baino gutxiagoan pasatu jokua eta itzuli. Neiko jugada, bueno, Santarra. Desango, bai, bueno, hori, neiko santarra, baina ba hola inzeban. Eta azkenian gare, parke nazional baten estatu batuetan, National Park, olako parke erraldoi batean, gua pixkate zaintzaileak, ero, bueno, Firewatch izango da, berez daukogu postu bat, ez? Egiten duguna, zona bat zaindu. Eta hor, dago gure historia bat, joan biagana baitza deskubritzen, ez? Zer gertatu den gure iragan laburrean, eta gainera zerbait gertatzen da, misterio batzuk eta gertzen di hor. Eta ez dakidan egun bat biko kontuan, gertatzen da historia guztia, oso laburra da, baina hori dana, bueno, ikertzen, aztertzen, eta joan biaga, eta goia asko menditxik, eta berez oso lasaia da, nahiz eta misterio bat egon, eta poliki-poliki goia, aurreratzen dugu lasai asko, eta ez dago estreseko momentu ondirik. Eta egia da, pinpan, bukatzen da, eta sensazio honakin lagatzen zaitxu, nire ustez. Bada pixka melankolikoa, eta ikusten baldin bauze, kolore paleta, ez, komentatzen gana, pixka berezia dauka zentzu horretan bai. Badoia oso sepiara eta gauian izan ezik. Ez da landa be, hori, bai badeko kolore paleta nahiko simple edo, ez da gitzapur bete hori epatu esin, ez, egun senti edo, ez, kutsu horrena, baina landa be, nahiko kolore txue da, bez, bai, ez da, zentzu batien edo, ez da gitz. Igual estetik igaitxik gehiago, o... Bai, estetika nahiko agradable da, hori egia da. Baina bai da, ez, sepia erroio bat, ez da git. Neri bentsat gero sensazio hori lagazoztan. Hor, ezken finen, holako Walking Simulator misterio txuet, ez, dala esango bandun. Igual Holson gehiz askotan sartuko ziren Walking Simulatorrak. Eta ez dut komentatu, beti zabelela irratitik hitz egiten, beste pertsona batekin, eta, bueno, hori zein dan ikustia eta jakitziatan bez, noiz baite elkartuko zaten, eta hori dana oso kuriosu da, bai, badauka erroi hori, ez, azkenean dago pertsona bat, beste kaldean, eta zuri ez dutu asaltzen zein dan zehazki, eta joan biazea ikusten, nundin nora doian asuntua. Ez da igual lamaitze juteko ordu da, ikize da, igual, Holson Games ezagun asko kanpoan itxi dugu zela, ez? Oroki dugu zerrendan oinoko, Celeste, Animal Crossing, ez? Beste bat oso ezagunena Stardew Valley,
Apuretan etari dau, bai joku oso ezagunek eta ez horren ezagunek, nik adibidez aipatu gure neban beste bat Battle Chef Brigade izan, egizan Steamen kriston balora sinedekoz, eta ibili nintzen olako sukaldaritza, borroka eta visual novel edo olako kutsu edeko, eta nan arteko nastia, asko merezi deu. Baina, ikusi duzuen moduen, Wholesome Gamesak edozein genero hartu aldabe berez, euren ardatz bakarra da atseginek izeti ez, besterik parik. Orduan ezagutzen baduzuen besteren bat edo, gemen hau betieko zuleko aipatzeko ez, gure blogien edo noki idatzi leike, eta oneri buruz artikulutxu bet edo analizitxu bet idatzi, orduan horreko zu aukera hori. Eta besterik bari, nago dasuna maitzen goaz? Fenomeno. Eskerrik asko entzuten ibilizaten da noi, eta baitza zuei be. Zeuri. Bai, harto. Agur. Egon gara. Aio. Agur.